Eta bigarren hizlaria aurkezteko garaia dugu. Andoni Barreña izango dugu hizlaria, urte askotan Salamankako Unibertsitatean irakasle, eta bere ikerketa lerroetan hizkuntzen jabekuntza aztertu du. Berak hiru ildo azpimarratzen ditu, alde batetik euskaldun elebakarren eta elebidunen hizkuntza jabekuntza, beste alde batetik euskaldun edo, herritar euskaldun eta erdaldunen artean euskararen garapenari buruzko iritziak eta balioak aztertu ditu baita ere, eta hirugarren ildoan ikusten dut berak hobeto azalduko digula, ze hirugarren ildoaren inguruan emango digu hitzaldia. Eta luzapenik gabe izenburua gogoraraziko dizuet, euskararen ekarpena hizkuntza aniztasunari. Atzerapen pixkatekin asteragoaz, 45 minutu eta gero galdera interesgarriak izango ditugu, hala jarraitzeko sensazioa daukateta. Egunon eta eskerra guztioi, hemen zagozen guztioi, modu virtualean eta hemen egonda. Eskerra baita ere Euskal Herriko Unibertsitateari eta Etxepare Institutuari ekitaldia antolatzarren eta konbitea egitearren. Eskerrak emon behar dizkiet baita ere Garabideko eta EHUko munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedrako kidei, hemen agertuko ditudan hainbat hausnarketa, eurekin lanean, eztabaidatuz eta hausnartuz nire ganatu eraiki ditu dalako, eta baita ere, bidean elkartu naizen hizkuntza mehatzatuetako nebarrebei, asko ikasi baitut eurengandik. Gustatu zait, Lore Agirrek aipatu ditudan hainbat gauza, baina bat azpimarratuko dut hemen egoera mistokoa garela, ezta. Eta nik mehatzatutako hizkuntzetako kideekin alkartu naizenean oso modu gordinean ikusi dut egoera mistokoa nahi zela, ezta. Pentsatzen duzu askotan, nahi eta edo nahi barik, baina eredu bat, jakintza bat duzula, eta jakintza hori dela zure egoera baztertutik eraiki duzuna, herri txiki batetako azarelako, eta han bat batean ikusten zaituzte zuri, Mendebaleko espainola, eta diruduna bezala. Eta zuk ikusten duzu zure burua neurri handi batean horrela dela, eta ikasi behar duzu deskolonizatzen, konturatu barik, lankidetzak edo kooperazioak asko duelako kolonialismotik. Honekin ez dut esan nahi lankidetza edo kooperazioa kondenatzen dudala, ez askoz begutzia. Baina, beste barik, luzatu barik. Aurrera tatzera. Tituloa. Eskerrik asko. Jarraitzen dut. Esteban hemendik? Vale. Hasiko naz, esanez, laburbilduz hitzaldi hau. Eta lau mezu, sarrerako lau mezu esan azpimarratu nahi ditut, bata alarma mezua izango da, hizkuntza galera mundu mailakoa da, masiboa, bizkorra eta etengabea. Hizkuntza aniztasuna egoera larrian dago beraz.
Baina itxaropena ere badugu, izan behar dugu, bentsa. Zergatik, badirelako bizi berritu diren hizkuntzak, 19. mendean amaieran, 20. mendean zehar, suomiera edo nederlandera, hebraiera, egoera normaldu batera heldu direlako, eta beste batzuk gaur egun oraindik ere normalkuntzako bidean direlako, eta aurratz positiboak eman dituztelako, moten ari direlako beto esan da. Euskera, katalana. Hirugarren mezua izango litzateke ardura edo erantzunkizunarena, zer egin behar dugu horren aurrean, noski hizkuntza txikitu edo mehatzatu batetakoa garenak geurea indartu eta sendotu, baina bestekiko elkartasuna ere erakutsi beharko genuelako. Eta horretarako badaude bideak, eta nik hemen gaur ahaleginduko naiz bideetako bat erakusten. Eta da guk hizkuntza lankidetza deitzen duguna. Nolabait, garapen justua, eskuhartzailea, jasangarria, askotarikoa, giza eskubidetan eta abar oinarritutakoak beharrezkoa du baita ere hizkuntza eta kultura, jatorrizko hizkuntzak eta kulturak errespetatzea eta garatzea. Lehoko partean ahaleginduko naiz hizkuntza ondarearen gainbehera modu bizkorrean adierazten, Esan dut, mundu mailakoa dela, masiboa, bizkorra, batez ere 20. mendean zehar, bigarren partean bizkortu dena eta gaur egun ere, eta etengabea. Krausek, 1982an, datuekin erakutsi zigun, nik esango nuke Lehoko alarma piztu zuela, Eta berak ikusi zuen, batez ere datuekin ezagutzen zuen Alaskako eta Kanadako egoera, eta Estatu Batuetako ez horren beste, baina nahiko baita ere, eta ikusi zuen begira ezazue, igual dana ezin ez dut irakurriko, baina Alaskan 180 hizkuntzak ez zuten ja etxeko transmisioa egiten, 28an, gurasoek ez zieten erakusten, irakasten, seme-alabai etxeko hizkuntza, jatorrizko hizkuntza. Estatu Batuetan eta Kanadan 180 da, eta gero berak egin zuen olako zerbait, joan zan kontinentez edo ikusten, eta orokorrean 130etan ja esan gertatzen hizkuntza transmisioa etxean. Horrek esan nahi du, 1800 hizkuntzak gaur egun dituzten gutxienez, dituzten hiztun gazteenak direla helduak edo nagusiak. Munduan zehar gertatzen da, bazter batzuetako kontuak ekarriko ditutona, Australian esaterako nabaria da, 258 hizkuntzetatik, 9 bakarre dituzte 1000 eta 4000 hiztunen artean. Batek ere ez du gainditzen, 2000 urtean, batek ere ez du gainditzen 4000ko hiztun kopurua. Antzerako gauzak ikusi daitezke Brasilen ez dago hizkuntza indigenarik 10.000 hiztun dituenik, Brasilen indigenak 1% izatera ez dira heltzen. Claro, ez dira gainera 2000ko datuak. Gaur egun Brasilen lehengo gunean entzun nuen 200 milioi bizi direla, 51 hizkuntza ia galdu egin dira. 2000 urtean. Egoera antzerakoa da, Kolonbian datu honek apur bat optimista dira ikuspuntutik, Kolonbian 6 hizkuntza dio, edo esaten zuen González de Pérezek, zirela 1.000 hiztun baino gehiago dituztenak. Nik esango nuke, izatekotan 3 bakarrik direla. Izatekotan. Papua Ginea Berriko hizkuntzen egoera behar badapur bat hobeagoa da. Hemen badaude 1.000-etik gorako 3 hizkuntza 876-tik, baina ikusi zenbat diren
gutxienez erdiak ez dira heltzen 1000 hiztun izatera ere. Hori egoera, orain pizkorra dala galera ikusteko, beste bi adibide jarko ditut, eta bata da Kanadako indigenek jatorrizko etniakiren artean dituzten hiztun kopuruak. Hau da, indigenak izan da, zenbatek hitz egiten zuten jatorrizko hizkuntza. Begira ezazue, 55 urtetan pasatu zen 187tik 126. Eta konturatzen bazarete, galtzen doala dirudi. Gugandik gertuago, bretoiera, hemen gure iparraldean, begira zer gertatu zen, Bigarren Munduko Gerraren ostean, zen men izeneko herritxo batean, gazteen artean, katekesia ikastera zijoa zen 100 zekieten hizkuntza 56an, eta handik 6 urtetara bakarrik 110. Edo bretoiera 1987an, 120ak bakarrik hitz egiten zuen ondo edo desente. Eta zer dan ondo eta zer dan desente, baina, bueno, datu orokorrak ematen ari naiz, ezta? Bretoiera hiztunak adinaren arabera 57an, pentsa ezazue, 15-19 urte bitartekoak 0,6a, 20-19 artekoak 1,5. Pentsa ezazue, horiek gaur egun guraso, edo behar bada itita mona batzuk izan daitezkela. Zer transmitiduko den. Kontu da, Euskal Herrian ere, Euskaldunak eta Katalana batera, egin zen olako azterketa bat, 550 hizkuntzekin. Esan behar dut, 550 hizkuntza horien artean daudela, ofizial guztia, munduko ofizial guztiak edo gehienak, eta egoera, nik esango nuke, honetan dauden gehienak. Eta hor, esatetarako, esaten zan, guztizeten da, edo ia guztizeten da, 120ak zutela hizkuntza transmisioa etxean. Baina, datu positiboagoa, orain arte ikusi duguna baino. Baina, hemen bertan, galdetzen zitzaienean hizkuntzaren erabilera, eta belaunaldiak euren artean zuten erabilera, konturatzen bazarete, gazteekin, 126 bakarrik hitz egiten zuten euren hizkuntza. Hoiek, batez ere, komunitate indigenetan gaur egun gurasoak dira. 6 hizkuntzari da transmititzen. 126 bakarrik transmititzen dute hizkuntza. Gordinagoa, hemen zen, datu horiekin, 100 hizkuntza justo zeuden Hego Amerika eta Artameriketako 100 hizkuntza indigenak erantzun zuten inkesta honi, eta datu horiekin, hemen bakarrik sartzen dira hizkuntza indigenak, beraz ez dira ofizialak, eta gazteekin 123 hitz egiten zuten. Egoera beraz, ikusten da, larria dala horan ikusita, ezta? Baina zergatik ari dire hizkuntzak hiztuna galtzen, edo zergatik hiztunak galtzen duen hizkuntza, ezta? Berdin zait. Zergatik ez diete gurasoek seme-alabei jatorrizko hizkuntza erakasten, zergatik ez dute gazteek jatorrizko hizkuntza erabiltzen euren arteko harremanetan, zein dira hizkuntza transmisio eta hizkuntza erabilera eteteko arrazoiak. Ben ikusiko dugu, Boston eta 50 lagineko ikerketa horretan, base erantzun eman zuten, inkesta erantzun zutenak, ezta? Eta eragile politikoa, kolonizazioak, hizkuntza politika, ofizialtasun estatusa, ezak.
Eragile demografikoak, hiztun kopurua murritza, populazioaren sartzea, ikusten badugu, hemen ematen diren arrazoiak edo kausak, eragile ekonomiko eta sozialak, naturak edo gizakiak eragindako hondamendiak hor ikusten da, hondamendi naturala badaudela eta izurriteak ere bai, demagun izurriteak batzutan badirela naturalak, beste batzutan ez direla naturalak, eta eraso fisikoak daude hor sartuta, konturatzen gara beti, nolabait laburtuta esango dut, imperialismo globalizazioaren ondorioa direla, edo kanpotik datorren indar batek aberastasunak harrapatzeko asmoz datorrela zuri egiten dizun kalte baten ondorioa. Gurasoak ikusten dute, sinesten dute azkenean, aizu begira nik nahi badot, ez sufrit, nire seme alabak ez dezaten sufritu, ni sufritu dudan basterkuntza, basterkuntza da, ez da basterkeria da basterkuntza. Erakutsi behar diet beste gizarte moderno batean bizi izaten. Horretarako, hizkuntza eta nire kultura, jatorrizko kulturak, ekidin egingo dizkiet. Bueno, ez dakize puntoraino dan voluntarioa gurasoak hartzen duten jarrera hori. Bueno, horrek ondorio batzu dakartza, prestigio galtzea edo murriztea, sentipen negatiboa agertzea, inoz lotzea ere bai. Nik askotan entzun dut esaterako. Ni ez naz maputzea, nire ama bai. Pentsa ezazue. Atxikimendu murriztea edo galtzea, eta askotan herritik alde egitea. Alde egitea herritik ez fizikoki bakarri biziketa. Baina horren aurrean egoera larria da, ikusi dugu alarma egoera baten gaude, baina, bueno, badauzkagu baita ere itxaropenerako adibideak. Eta bata da, hizkuntza biziberritzea gertatu dela eta gertatzen ari dela herri batzuetan. Eta euskararen hizkuntza biziberritzaren esperientziak harriko dut, labur-labur. Euskararen biziberritze prozesua bizkortze kualitatiboa izan du, 60ko hamarkadatik aurrera. Behintzat, konparatzen badugu aurreko garaiekin. Bueno, ez naiz esaten ari dena eginda dagoela eta euskara normaldua dagoela, ez askoz begutziago. Esan nahi dudana da, urratz batzuk ematen ari garela. Biziberritze prozesua, gure kasuan, herri ekimenetik hasi zen, batez ere 60-tik 80 bitartean herri ekimena baino ez zegoen, eta hasieran noski gutxiengo bat izan zen, zeregin horretan aritu zena. Baina, gutxiengo horrek baseukan planifikazio bat, gero ikusiko dugu, guk metafora baten bidez erakusten dugu, zuhaitzaren metaforen bidez, planifikazioa hasieran oso xumea izen zen, zuhaitza nahi badugu oso txikia izen zen, eta apurka-apurka hasiz, sendotuz eta barrak sortuz joan zen, ezta? Eta ez dut uste nik gaur egun ere oraindik zuhaitz hori, metaforen zuhaitz hau, zuhaitz osoa denik. Honin joko garatzen ari da, eta espero dezagun garatzen jarraituko duela. Gure aurrekoek konturatu ziren euskara biziberritzeko planifikazio bat behar zela, estrategia batzu behar zirela, eta ezin zala bakarrik etxeko transmisioaren kargura utzi euskararen biziberritzea, derrigorrezkoa zela hezkuntzan estrategia bat lantzea, kultur ekoizpenean lantzea, korpusean lantzea, kontutan izan dezagun, ia 78an estandarra egiten dugula, eta ordurako terminologia, hainbat terminologia garatzen hasi zirela, euskara biziberritzeko. Hedabideetan, herri mugimenduetan, helduen euskalduntzean, lan munduan, lanean ari ziren horretarako. Behar bada, oin joko erakunde publikoetan ez, horregatik jarri do beste kolore batean, hasieran, fascismo baten barruan bizi ginelako, behintzat hegoaldean. Bai? Eta zuhaitzak baseukan baita ere
erro batzuk eta erroak elikatu egin behar ziren, eta zeintzuk ziren erroak elikatzen zituzten ez dakit motiboak edo motivazioa, atxikimendua, batasuna, hizkuntzaren inguruan behintzat batasuna izatea oso importantea da. Lankidetza edo auzolana, herrikemena gehi erakunde publikoek batera joatea askoz ere egokiagoa eta behintzat esan dezagun gehiago lortzen dela horrela, eta gero beste alde batetik ulertzea jatorria eta berrikuntza pakete berean doa zela, ezta? Tradizioa, modernoa ere badela, eta ez bakarrik ahaztu egin behar den zerbait. Bueno, zeintzuk izan ziren euskara biziberritzearen prozesuaren helburuetako batzuk, hiztun osoak eta elebidunak sortzea, ahozkoan eta idatzizkoan, euskal hizkuntza eta kultura jatorriaren eta berrikuntzaren bidetik garatzea, prestigioa bereganatzea, eta gizarte demokratikoa eta parte hartzailea garatzea. Euskaren biziberritzaren zenbait gako garabidek egiten duen, esan dezagun olako hausnarketa baten arabera da, gure kasuan behintzat hizkuntza erdigunean jarri genuen. Emozionalitatea da garrantzitsua, noski sentitzea, identifikatzea, atxikimendu izatea. Tradiziozkoa modernua da, gure jatorria, hau da nolabait kulturarekin ere lotu behar dugulako, ez da gure hizkuntza. Errekimena da motorea. Zertarako dira orain hemen deskribatzen ari naizen elementu edo gaku hauek importanteak? Gerorako, hizkuntza lankidetzarako kontuan izan ditzagun, ezta? Batasuna lehentasuna izan beharko litzateke. Behar bada ez dugu beti lortu. Ez nago hemen idealizatzen egoera bat, kontzientea naz, esaten dudana dela, nolabait idealizazio bat, baina laburpen bat egiten ari naizelako, ezta? Ez dut ikusten, hiztun osoak sortzea, balen esan dudan bezala, ez dut ikusten. Espazio hegemonikoak hizkuntzarentzat lortzea, lortu ziren moduan edabide elebakarrak euskeraz, edo ikastolak euskeraz, edo ikastetxeak euskeraz funtzionatzea, espazio hegemonikoa lortzea euskerarentzat. Kalitatea eta kantitatea lortzea, edo tresna egokia sortzea, zaterako estrategiak, teknikak eta metodologiak. Labur bilduz, hamarkada hauetan, euskara biziberritze prozesua sortzu ditu estrategia batzuk, teknika batzuk eta metodologia batzuk, ezta? Erlatiboki behintzat arrakastatsuak izen direnak. Lortu ditugu, lehen Loreak esan duen moduan, gutxienez gaur egungo euskaldunaren erdiak familiatik kanpo ikasi du hizkuntza. Berantz, sortu ditugu estrategia batzuk, teknika batzuk, metodo batzuk, gazteak, umeak eta helduak euskalduntzeko. Ez dute gureak ez du eredu unibertsal bat osatzen, baina bai izan daiteke referente bat. Badaude beste herri batzuk ere, gure moduan egin dezaketenak, ezta? Horretan lanean ari direlako, euren hizkuntza biziberritze prozesuetan. Eta gero, elkarlanean aritzen garenean askotan, zer esaten diguten guri beste herri mehatzatuetakoek, ezta? Zuena ikusita, itxaropena piztu zaigu, hori izaten da lehenoko erreakzioa. Posiblea da gurea ere. Zuek egin baduzue, zer gaitik ez dugu guk egingo. Gero, zuen estrategiak eta teknikak behar bada, ez dira guretzat baliagarriak izango, baina aztertzen baditugu eta horretaz hausnarketa egiten badugu, egingo ditugu gureak. Zuenak egokituta, aldatuta.
Badakigulako herri bakoitzak bere bidea egin behar duela. Eta guk ere horretan badakigu herri bakoitzak, baldintza ezberdina dira, kulturak ezberdina dira, eta bar. Bueno, hirugarren kontua da ikustea, lotzea hizkuntza bizi berritze prozesua lankidetzarekin. Ezta? Garapenerako lankidetzarekin. Mapa honetan, ikusten dira landare aniztasuna eta hizkuntzen banaketa. Puntu bakoitza da hizkuntza bat, eta kolore zenbat eta gorriago esango dut, da landaretza beratzago duten espazioak edo guneak. Eta argi eta garbi dago, zenbat eta landare aberastasuna handiagoa, hizkuntza gehiago daudela. Baina konturatzen bagara non dauden puntuak, horrez da ikusten, baina baita ere, nik esango nuke, pobrezia maila handian dauden herrialdetan gertatzen dela. Bueno, honek noski, implikazio ekonomiko eta sozialak dakarskigu, ezta? Pobrezia gainditzeko bi aniztasuna eta hizkuntza aniztasuna kontuan izan beharko ditugu. Eta beraz, garapen justua nahi badugu, giza eskubidetan, ekitatean, jasangarritasunean oinarrituta, tokiko hizkuntza eta kulturen garapena ere bultzatu behar ditugu. Nola garatuko da herri bat, jatorri alboratuz. Euren jatorriari uko eginez. Jatorriari uko eginez, gizarte bazterkuntzaren arriskua izango da. Eta hori gertatzen da, hainbat komunitatetan, oso tipikoa izaten da Australian, edo Estatu Batuetan, horako herri indigenek, alkoholismoarekin eta drogekin dituzten arazoak. Beraz, garapenerako lankidetzak beharrezkoa du jatorrizko hizkuntzaren eta kulturaren dimentzioa bere baitan atxikitzea. Nahi baldin badu, behintzat, garapen justua eta garapen soziala landu. Pur bat historia, zer gertatu da baina lankidetzan, azkeneko urteetan, nik esango nuke, salbuespen, oso gutxitan izan dela kontuan, jatorrizko hizkuntza eta kultura lankidetzan. Lehen, zuk aipatu duzun Lorea, Kanbodian, lankidetzak zer egin du inglesez. Eta eraman du hango gizartea inglesa ikastera. Niko guandokat, Espainian sasoi batetan oso pelikula interesgarria katalan batek egin zuena, katalan bati buruzkoa zena, eta badoa Nepalera, emakume katalan bat, badoa Nepalera, eta kontzientzatzen da benetan, nesken eta emakumen egoera bortitzaz, ez da, lehen zuke, aipatu duzun bidetik. Eta zein da bere irten bidea? Ingelesa irakastea neskatilei, ez da. Bueno, nolabait, lehenoko mundu mailako olako erakunde batek hartu zuenean lehenoko erabakia hizkuntzaren eta kulturaren garrantziaz, garapenerako kooperazioaren barruan izateko garrantziaz, izen zen, milurteko garapen helburu nazioarteko konferentziak egin zuena 2010 urtean Bankoan. Baina hori jauzi zen, nire ustez astu egin zen. Euskal Herrian bai egon dira pauso batzuk, baina behira berriro nazio batuek atara dutenean garapen iraunkorreko 2030 agenda, hor bakarrik agertzen ziren 17 helburu. Eta hor esan agertzen hizkuntza eta kulturak. Eta Euskal Herrian bai jaio da ekimen bat, deitzen dena 17 gehi bat, eta hor, gaur egun Euskal Herriko Unibertsitateak bere 2030ko agendan ere badu hori batuta. Baina lehen esan dudan moduen oroar eta salbuespen, kooperazioak ez ditu
kontuan izaten, jatorrizko hizkuntzak eta kulturak. Beste alde batetik, hizkuntza lankidetzaren arrazoibideak eta oinarriak jarri dut, eta zer suposatzen du Euskal Herriarentzat honek, ezta? Gure biziberritze prozesua nolabait partekatzea beste herri batzuekin, lankidetzaren bidez. Nahi baldin badugu gizarte garatu eta justua lortzea, beharrezkoa dala, ezta? Kultura. Vale. Lehen ere esan dut hau, behar bada errepikatuko naz, nola garatuko da herri bat jatorriari uko eginez, ezta? Nola garatuko dira nepaldarrak batean inglesez eginez eta ingles kultura euren ganatuz, ezta? Zer ekarpen egingo dio munduari herri batek, arbasoek milaka urtetan metatutako jakituria, kultura, hizkuntza, alboratuz eta mundu modernoan txertatu beste hizkuntza baten bidez eta beste kultura baten bidez. Behar bada, berearekin, berea landuz, berea garatuz, askoz ere ekarpen interesgarriago eta nitzago egingo dizkio. Eta Euskal Herriak zer? Badago esaldi bat, baina ez dut ondo irakurtzen hemendik, hemendik bai. Hizkuntza lankidetzak euskal kooperazioaren ildo garrantzitsua izateko aukera du. Aukera hau garatzen badugu, euskal kooperazioa munduko kooperazioaren mapan nortasun nabarmenarekin agertzeko abagunea dugu. Jon Sarasuak idatzi zuen 2014an. Euskal Herrian baditugu, bai erakunde publikoak eta baita ere gizarte erakundeak kalitatezko hizkuntza lankidetza burutzeko gai direnak. Eta hildo hau abiatuko bagenu, zer lortu dezakegu? Lortu dezakegu hizkuntza biziberritzean inpaktu importante bat eta eraldatzailea izatea. Munduko kooperazioaren mapan Euskal Herriak edukiko luke bere toki berezia eta esanguratsua. Eta gainera, euskal komunitateak edukiko luke beste motivazio bat gehiago, eta gainera jaso egingo lituzke baita ere beste herri batzuetako esperientziak eta beste herri batzuetako jakituriak. Nik esaten dizuet, herri askotako ordezkariak edo kideak etortzen direla Euskal Herrira, eta esaten dutela, zuek egin duzue bide zati bat, badakigu egin duzuela bide zati bat, mesedez lagundu iezaguzue. Benetan, nik esaten dizuet, asko direla etortzen direnak. Bereziki Amerikatik, baina ez bakarrik Amerikakoek. Nik hemen, ez dakizu da nabilen denporaz? Hizkuntza lankidetzaren ibilbidea ingo dut, saltatu ingo ditut gauza batzuk, eta esplikatuko ditut orain arte, azkeneko 15 urtetan, 15 urtetan, ze esperientzia egin diren, eta batzuk, izen dira formazio saioak Euskal Herrian egin direnak, esperientzia trukeak izen ziren hasieran, gero hizkuntza biziberritzeko estrategiak aditu ikastaroa, eta hizkuntza gidaritzari buruzko ikastaldiak. Formazio hauetan, konbite egiten zitzaien hizkuntza mehatzatuetako erakunde indigenei euren ordezkaria bialtzeko formazio hauetara. Eta gehienak garapenerako lankidetzaren Euskal Agentziaren finanziazio izaten zuten, izan dute deialdi publikoetan lortutakoa. Esplikatuko dut apur bat, hizkuntza biziberritzeko estrategiak aditu ikastaroa zer den. 18 indigena etortzen dira, erakundeek izendaturik,
12 asteko ikastaro egiten dute Euskal Herrian, 5 ikastarduko formazioa, teoria, praktika, bizitak, hitzaldia, jardunaldiak, eta hor zer egiten da, herrien aurkezpenak egiten dira, gero hizkuntza galeraren eta berreskuratzearen soziolinguistika, modu teorikoan, eta gero bizi berritzearen estrategiak, zeintzuk izan dira Euskaldun hau gure hizkuntza bizi berritzeko zer egin dugu hezkuntzan, zer egin dugu alfabetatze munduan, zer egin dugu lan munduan, zer egin dugu edabidetan, zer egiten dugu erakunde publikoetan, eta bar. Eta egiten dute espezializazio bat ere teknikak ikasteko, eta proiektu txikitxo bat garatu behar dute, eta defendatu behar dute euren herrian ekimen bat aurrera ateratzeko. Esan behar dizuet, hemendik jaio direla hainbat tokitan esaterako, oso tipikoa izen da proiektu horren bidez proposatzea murgilketa ereduko eskola bat sortzea. Nik esango dizuet, gaur egun ni dakidala behintzat, badaude 3 herrietan, 3 herritan badaudela esperientzia interesgarriak. Esaterako, Kolonbian nasen artean, gero ikusiko dugu denbora badukago apurtxo bat gehiago, gaur egun badaude ja 8 zentro pilotu, 2011an jaio zen lehenengokoa, eta badaude 8 zentro pilotu murgilketa ereduan ari direnak. Karo, nik ez dut esaten guri esker izen direla, noski. Baina piztu egin dala ideia guri esker atribideko nintzateke esaten. Baita ere, Mexikon, Nahuat herrian, Kuetzalanen badago beste bat, han da eskola pilotu bat, eta Guatemalan katxikelen artean badago Rukus izeneko Rukus katamatik, sare bat, eta hor 4 eskolari dira, pausoak emoten, esan dezagun, A eredutik B eta D eredurantz. Bueno, euskararen bizi berritzaren prozesuan parte hartu duten irakasleak eta dituak egoten dira, elkarlanean egiten da, eta esperientziak biziz eta ikusiz, bizitak eginez, eta bar. Pur bat bizkorra joango naz. Herri indigenetan zer egiten dugu baita ere, aholkularitza saioak eta formazio saio laburrak, formazio ikastaroak, edo lehen harremanak. Esplikatuko dut formazio ikastaroak. Nik asko maite dut hor bigarren argazkia, hor da NASA herriak egin zuen lehenengoko murgilketa ereduaren eskolaren lehenengoko urteko argazkia. Eta hasi ziren 9 umerekin. Gaur egun, nidakidan azkena eskualde horretan 4 murgilketa ereduko eskola daude, eta 200 umetik gora dituzte. Zer egiten dugu saio hauetan? Bueno, apur bat aurrera joango naz, esplikatzeko gehiago. Noski, formazio ikastaroak izaten dira aurretik adostutako eta zehaztutako formazio bat, norekin, komunitate indigenarekin, komunitate indigeneko ordezkariekin, erakundeekin, eta nolabait izaten da trebakuntza orokorra edo espezializatua edo bia garatzeko. Beti alegintzen gara, irakasleak izeten euskaldunak eta eurenak batera lan egiten dutenak, gure formazioetan alegintzen gara euren hizkuntza gutxienez eukidezan 130% presentzia. Hori oso importantea da, bai ahoskoan zein idatzian. Eta baita ere, ez bakarrik gure kultura agertzen nahi, baita ere euren kultura edo euren kosmobizioa. Oso importantea da eurentzat, eta guk ere uste dugu oso importantea dela danontzat. Maila honetan hasi ginen, egiten nasekin, maiekin, Yucataneko maiekin, Mexikoko nahuatekin egin ditugu, eta aurten egin dugu Ekuadorreko kitxuekin olako formazio ikastaroak
180 ordu ingurukoak bakoitza. Purat esplikatuko dut, NASA herrian nik hobetuen ezagutzen duen esperientzia da, zer egin dugu. NASA bizira Kolonbiako Kaukan eta inguruetan, bazterkuntza, pobrezia eta bortizkeria larria dute, bortizkeria ikeragarria. 400.000 inguru dira, baina 150.000 dira iztunak, edo gutxiago dira eta gutxiago iztunak. Herri legez oso erakunde indartsua dituzte, CRIC, Consejo Regional Indígena del Cauca deitzen da, hor biltzen dira 5 edo 6 herri desberdinetakoak, eta euretako bada NASA herria. Hizkuntza idatzia ia landu gabea dute, agrafoak dira, praktikoki. Eta hor, 2011an hasi ginen informazio txikiekin, eta laguntza txikiarekin Euskal Herritik, Durangoko udala, eta munduko hizkuntza ondarearen UNESCO kategorizazioen garabideren laguntzaileak proiektu hori aurrera eroteko. NASA herriak baseukan CRICen barruan, eskualde batetan, erabaki zuten 40 hizkuntza sustatzaile liberatuko zituztela hizkuntza garatzeko, hizkuntza kontzientziazio, sensibilizazio eta motivazioa sortzeko, eta aukeratu zituzten 40 pertsona inolako formazio barik. Eta esaten ziren aizen zan, ustedes saben la lengua, háganlo. Nik esako dizuet, lehoko urtean gujoen ginenean ara, erdiek ezekitela idazten euren hizkuntzan ere. Hitz egiten bazekiten. Oso ahosko hizkuntza da. Hitz egiten edo idazten ezekiten. Zer egin behar zuten ezekiten, ez nola antolatu ez erreza. Orduan, eskatu ziguten laguntza, eta gu ginen lehoko urteetan, eta hortik jaio dira gauza importanteak, ezta? Bazeterako gaur egun nik esango nuke, badituztela eskola batzuk, 8, 7, 9 urteko esperientzia dunak, umeak euren hizkuntzan eta kulturan hezitzeko, eta sortu direla baita ere, helduentzako eskolak, metodoa, helduei hizkuntza erakusteko. Hau esaterako da, egin duten, oinarrizko mailako metodo bat, lehen egiten da euren hizkuntza ikasteko. Eta honen atzean ikeragarrizko lana dago. Claro, planifikatu behar duzu hizkuntza guztia, ez dakit, 3 edo 4 mailatan irakasteko, eta guzti hori egin behar duzu. Eurek, hauetako asko, hasieran ez egiten euren hizkuntzan idazten. Euren hizkuntza ez dago guztiz gramatikalki landua, ez dut oiturarik metalinguistika egiteko, eta hausnartzeko. Baina, bueno, apurka ari gara, eta, ze oihartzun duten euren komunitatean. 2 minutu, bale, sentitzen dut, 2018an, oraindik hau editatu barik eguenean, ze hau editatu da aurten urtarrilean, zabaldu zituzten eskolak, helduei hizkuntza irakasteko, galduta zutenei irakasteko. Eskualdea 34.000 lagunekoa da, lagun bizi dira hor, eta apuntatu zitzaizkien 500. Kontutan izan dezazuen, zelako arrakasta zeukan, eurek sortutako mugimentua sensibilizazio maila. Baina problema bat zegoen oraindik, hori 2017an gertatu zen. Ez zeukatela metodo bat. Ez jentea prestatu irakasteko. Ez dakit, nik utziko nizueke gustora ikusi dezazuen hau, baina ezin da. Ikusten duen mundu guztiak ezin du zelako polita den, eta eurek egin dute osorik. Guk ezin dugu egin, ez da gigurako euren hizkuntza beste osatzen artean.
Bueno, 2 minutu faltatzen zaizkidala esan didate, eta, bueno, hemen erakutziko dizkizuet sortutako material batzuk, ikusiko bazen dituzte lehoko kartillak. Hemen badago bat, beko eskerrekoa, beko eskumakoa parkatu, hori da zedareko euren hizkuntzan egin den lehen boletin elebakarra, euren hizkuntzan egin den lehen boletina. Ikusiko bazenukete sinpletasuna geratuko zinateke harrituta, baina eurentzat oso importantea izan zen. Hau da, liburu hau. Behar bada batematek badu interes berezia kontu honetan, hemen bat aldizkariko 114. zenbakia da, nik uste dut azkena publikatu den azkena, eta hizkuntza lankidetzari buruz daude hainbat artikulu, eta hor, ikusi dezakezue zehatzago ni esplikatzen ari nizena. Hau da, irakaslea baldin bazarete, badakizu ez da. Nahuat herriarekin ere antzeko gauzak egin ditugu, behar bada Kitxua herriarekin bebai, nahi dut ailegatu azken hausnarketara. Nik uste dut herri legez jokatzeko ardura eta beharra daukagula. Herri mugimentua eta erakunde publikoa koordinatuta eta elkarlanean. Nahi baldin badugu, benetan mundu mailan nik ez dut esango izugarrizko ispilu izatea, baina ispilu apur bat izatea. Euskal herritarra kontzientzatzeko eta eragiteko beharra daukagu. Bi zentzutan, gure hizkuntzaren biziberritzaren prozesuaz eta egoeraz hausnartzeko, nolabait memoria historiko bat ere badaukagu egiteko, eta zor bat prozesu hau hasi zutenekiko, eta hizkuntza lankidetzaren garrantziaz baita ere kontzientzatzeko. Hizkuntza lankidetza izen behar da zubi, sendo, egonkor eta iraunkorra. Zergatik, bizi berritze prozesua luzea delako, gurean ikusten dugu. Luzea eta gora beratzoa. Eta beraz, hizkuntza lankidetza ere luzea izan behar da. Ezin da hasi esperientzia bat herri batekin, eta esan hemen 3 urtetan bakarrik egon zaitezte lankidetzan. Ez duzu lortzen ezertzorez. Eta hori konstiente izan behar dira erakunde publikoak, batez ere dirua jartzen dutenak, eta baita ere herri erakundeak. Karo, nik hemen ez dut esplikatu dana, baina karo, gu formazio hauetan, gu ez dira joeten gure teknikariak, ez dira joeten teknikariak, joeten dira voluntarioak eta esperientzia bildu dutenak Euskal Herrian, euskara biziberritzaren prozesuan. Joeten dira irakaslea, joeten dira kasetaria, joeten dira abar eta abar. Badago zeregina eta auto egin behar da. Karo, guk ezin ditugu. 6.000 hizkuntza atendidu, askoz begutziago. Baina ikusi behar da, aztertu behar da, zein herritako esperientzia izan daitezkeen importanteak, biderkatzaileak. Eta gainera guk ere badaukagu zer ikasi. Eta guretzat izan daiteke beste arnasbide bat. Han asko ikasten da. Benetan, nik esango dizuet, ez nire bizitza pertsonalean baizik da, nire euskerari buruzko hausnarketa, gure gizarteari buruzko hausnarketa ere asko aldatu dela. Han ikasitakoarekin. Eta hori, esaten dute, gurekin joeten diren guztiak. Orain hainbat gauza, beste modu baten ikusten ditugu. Eta guk ere ikasten dugu eurekin partekatuz. Kontua da, elkarlana eta elkar partekatzea. Gu eskoaz irakasten, gu goaz partekatzen. Bueno, parkatu uste du luzetu nazela. Beste barik.
Mila esker, Andoni, aurkezpenaren gatik, ekarri dituzun irudien gatik, oso baliogarriak baita ere. Bai. Eta, bai, pena eskutan edukitzeko aukerarik ez izatea, ekarri duzun metodo hori. Galderetako tartea daukagu, atzean bat sortu zaigu, gutxinez. Behar bada, Guarani herriaz gehiago entzun dugu, ez? Haiek haien hizkuntza nahiko betu dutela. Ez dakit horreta zerbait kontatu alduzun, zuek Guarani herriarekin zelan egin duzun, haien egoera zelan aldatu den azkenen urteetan, eta Eusko Gobernuak ere zelan egin duen Guarani herriarekin. Bueno, guk Guarani herriarekin uste dut 2018an hasi genituela harremanak, baina Boliviako guaraniekin. Boliviako bi guarani etorri ziren hizkuntza biziberritzeko estrategiak aditu ikastarora. Egon ziren hemen, 2017an etorri zan bat, eta egon zan hilabeteko ikastaldi batean. Eta 2018an etorri ziren bi, eta egon ziren 3 hilabeteko ikastaro bat egiten. Gero, arrezkero, joan ziren Garabideko 2 lagun uste dut, edo 3, Guarani gizarte ikustera, eta horrekin egotera, eta erabaki zuten ekimen batzuk egitea bertan. Eta justo gertatu zen estatu kolpea Bolivian. Eta orduan guzti hori dago apur bat izoztuta orain. Egoera, gu daukagun nik dakidanetik, hemen badago artikulu bat, lehen bat aldizkari erakutsi dut, eta artikulu batetan hitz egiten da harreman horri buruz, Guarani herriarekiko harremanari buruz, eta hor landa eremuan bizi direnak nolabait ondo gordetzen dute hizkuntza, ahozko hizkuntza, baina ostera ja hiriburuetan eta herri handietan bizi direnak galtzen ari dira euren hizkuntza. Aurreko Boliviako gobernuarekin ikusten zituzten aukera handia gauzak egiteko, bazituzten erakunde batzuk hizkuntza gordetzeko, lantzeko, ikusten zuten bazeuzkatela aukera batzuk. Gaur egun ez dakigu ondo zein den egoera berria. Ez dakit erantzun dizudan, Eusko Jaurlaritzak ez dakit ze harreman dituen Boliviako Guarani herriaren erakundeekin. Ez daukat ezin dizut erantzun. Askotan gertatzen zaigu ekimen hauek, bakoitza bere aldetik egiten ditugula, ez da koordinazioa falta dela. Hori bentzat nik, Guaraniren kasuan ez dakit, ez dudalako jakin, baina ez daterako orain gertatzen ari da, Kaukan gu baditugula horreman batzuk eta nahiko importantea direla nire ustez, eta badakigu Euskal Herritik beste jende bat ere joango dela beste proiektu batzuekin, baina faltatzen da koordinazioa. Eta hor, astu zait esatea gauzatxo bat, baina gauza importanteak egin ditzakegu euskaldunak, esatetarako orain, Kaukako nasak pentsatzen ari dira, eure badute unibertsitate bat, Universidad Autónoma Indigena Intercultural, Kolonbiako gobernuak onartu egin duena, eta bere 10 titulo behintzat ofiziala dira Kolombia guztirako, eta normalean honek aritu dira batez ere gaztelaniaz. Orain sortu dute talde bat, NASA hizkuntzen lizentziatura bat, NASA hizkuntzan garatzeko distantzia. Eta esaterako konbite egin digute parte hartzeko hausnarketa prozesu horretan. Oso importante izango litzateke, pentsa ezazue, izango litzateke, izango da seguruena, hizkuntza indigena batetan, Hego Amerika guztian, sortzen den lehenetariko lizentziatura bat.
Eta naiz eta esan beste hizkuntza batzuk, esaterako Bolivian eta ez dute lortu hori. Eta hori oso importante izan daiteke Euskal Herriarentzat, ezta? Eta Euskaldunentzat. Bai, hemen online beste galdera bat, Amaiak, euskara batuaren garrantzia badakigu kanpoan euskara irakasteko, baina baliagarri ikusten duzu adibidez, euskalkiren baten eta gaztelaniaren hiztegia sortzea eta zabaltzea diasporan, hala nola Argentinan, Uruguaien eta bar, hango euskara biziberritzeko bidean? Oso urrun dago nire esperientziatik galdera hori, baina noski, ez dakit Argentinako euskaldunak oso lotuta dauden euskalkiekin, ez daukat ideiarik ere ez. Ezagutzen dudan errealitate gehiago da Uruguaikoa eta lehen belaunaldikoak hizkuntza gordetzen zuten eta nik ezagutzen dituan bigarren belaunaldiko guztiak ja euskerarik ez dakit, ez da. Orduan Argentinakoa ez dakit zein den, egoera zein den, baina bueno, baliagarria izan daiteke nik esango ez egiteko. Nahi badute euskalki batetako hori egitea, egin dezatela. Askotan iruditzen zait, asko katramilatzen garela batua eta euskalkien artean, ez da. Mila esker, beste galderarik hemen gelan, eta chat bidez, iritsi zaigu besterik. Bueno, berriz eskerrak emango nizkizuke, oso gustora. Nik usten dute atsedenera joan gaitezkela, eta beste galderarik iristen baldin bada txataren bidez, harremanetan jarraituko dugu. Ondo iruditzen baldin bazaizue, atxeden hartuko dugu, ordu laurdeneko atzera pentsioarekin goaz, esango nuke ordu erdiko atxedena merezi degula, irabazi degula, 12 eta laurdenetan hasiko garela, bai aurrez aurrekoei esaten dizuetoi eta bai onlinekoei ere. Hemen gogoratu orduan atea irikita egongo dela kanpora ateratzeko, hemen gertu, kafe makinen ondoan, eta laurdenetan abiatuko gera gogoratu musukoa jaztea, distantziak eta mantendu ezin ditugunean. Bai, eskerrik asko, eta hemendik ordu erdi batera arte. Eskerrik asko guztioi.